Berriro igo nauzuen hemen dira. Haurtzaroko bidea hartu eta iritsi naiz, pago, zaharrera. Aitonaren aitonak, aldatu omen zuen adaska ezkondu zen egunean bertan, eta harretaz zaindu zuen bizian. Belar txarretatik askatuz, sendo az zedin. Bertsolaria izen aitonaren aitona eta bertsoak diktatu egiten zien semei. Bertso paperak herririk herri saltzeko gero. Hil zenean, Andrea ere egun gutxira hil zen, penaz. Baina pagoak bizirik dirau. Berriro igo nauzu garai batean mundu magiko bat zabaltzen zen tokira. Hantxe kontatzen zidan amonak garai bateko bizimodua. Zioen mundua oso txikia zela. Komeni zela beti ezkilak entzuten ziren lekuetan ibiltzea. Inoiz ez, urrunago. Zioen lan egiten zela orduan, lan eta lan. Etxekoen artean eta auzolanean, lan. Baina ez guk bezain azkar. Kontu egiten zieten orduan gauzei. Kontu urtaroei, kontu animaliei, kontu egunen joanari. Zioen, ume txikiak lotu egiten zirela lokarri batekin, eta mendiak pazuela hitz egiteko erabat. Zi, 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 zi. Horixe esaten omen zuen mendiak, batez ere udan. Bide estu eta meharra bazen txikitakoa, gaur egun autoak iragan daitezke bertatik. Min egiten didate aldaketa horiek. Jadanik, ezin da entzun amonaren tzi, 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 soinu hura. Hala baina, badakit bizitza aldaketa dela. Eta bizitzak ekarri zuen gure aitak baserrian bezala, kalean lan egitea, lantegian.
eta bizitzak ekarri zuen ama hegoaldeko herri hartatik gurera. Aitari irribarrea ateratzeko nor zen emakume umoretsua. Pagoak mende eta erdi bete ditu orain. Mardula da, ezingo luke besarkada batekin bildu aitonaren aitona bertsolariak. Adarrak zabal ditu, eta haren gainean argindar kable lodi bat ageri da, lehen enaren hegaldiak zeuden toki berean. Haietariko batek konturatu gabe zerua betirako urratu balu bezala bere egoarekin. Berriro iko nauzuen hemen dira, alaba eta biok etzan gara pagoaren nabarora, eta neuk ere diktatu egin dizkiot hitzok. Ez idazten ez dakidalako, jakina. Bion artean jolas hori dugulako baizik. Laster itzuli behar dugu baserrira. Aurki iritsiko dira ostalariak asteburu pasa. Hiria utzi eta bueltatu egin baikinen etxe zaharrera duela urte pare bat, landa etxea jartzeko. Eta alabak zapar idazten ditu nire hitzak ordenagailu eramangarrian. Zapar, euria hasi behar duenean bezala. Zapar, betiko euria. Zapar, betiko pagoan.